Gauezko ordutegiak. Ohean zure ondoan natzalarik, trenen joan etorria dut aditzen, eta beren leihoetako argi piztuek ene kopeta dute zeharkatzen, gau honen belusa urratzen. Isilune bakoitzak argi gorri bat uzten dit, kable eta trenbide ilun eta dirdiratxuen pentagraman nota bat. Ohean zure ondoan natzalarik, soinurik tristena duten trenak urruntzen ditut aditzen. Agian, tren horietako batera ez igotzean okertu egin naiz. Agian, ongi jokatzea zuri besarkaturik, gauezko trenak pasatzean ustean datza azkenik.